Laura Gomez zarauztar futbolariak azken denboraldia Barcelona futbol taldean jokatu du. Zarautzan hasi, Erreala sortu zenean Donostiara joan zitzaigun eta joan den urtean Barcelonan proba bat egin eta bertako futbol taldean hartu zuten eta denboraldi oso bat bertan burutu du. Abuztuan berriro ere Kataluniako hiriburura itzuli beharko du, zerren beste urte batetarako sinatu berri du kontratu hobetuago bat. Asti futbol zelaian topatu dugu eta berak kontu hauek esan dizkigu bere futbol ibilaldiaren inguruan. Bueno, lehenoko entrenadoreakin hitz egin da ez, Realekuakin, behan lagunak eta eskata asko bidaiatzeu, eta bueno, sortu zen nahi nula Bartzelona junla nahitea ez, eta enuna nahi galdu oportunidade hori ez. Eta orduan junitzen, probakin ditun, eta bueno, hirugarrengo egunea ja esan zian, gelditzen nintzala ez, Bartzelonan. Bueno, egia esan lan abiatzen hon naiz ez, eta ez dut aurkitu, eta bakarrik entrenamentuta ez. 8 entrenatze deu, 10 arte, etxea jun, afaldu, eta hori da nire bizitza. Eta azte buruti, 15 egunetik behin, kanpoa jutegea jolaztea. Bueno, talde hona zehon ez, gaztiak eta goguakin, eta esan kopan sartzia ez, helburua. Eta bueno, azkenean lortu deu, semifinaleta aiatu geha, apenakin finalea ez aiatzia ez. Bueno, aiatu nintzen Bartzelona eta banda eskerrian da eskubilan ez, Realian bai. Eta bueno, gero selezioa junitzen ez, Espainola eta probauzian lateral, eta hor gelditu naiz ez, lateral eskerrian, eskubilan. Bueno, egia esan, urduri ez, aiatuko zala edo ez basan aiatzen, bueno ez, nik uste dana eman detela. Eta bueno, aiatu zen momentua urduri aurrenengo entrenamentutan ez, hor dago Espainiako jokalari honenak. Eta jutia konbokatoia batea, baina jolastu ez izanak, bueno, behintzat esperientzia ez, eman dit. Bueno, dana, gaztiak, eta sarrake bai badaude ez, baina gehien gaztia dira eta ondo eramate dugu, dago ambientia oso ona da, danan arten ondo eramate geha eta esperientzia eta gaztiantzat ona da ez, jendia dakan esperientzia emateko. Badago gure artean iten dugu multak ez, berandu aiatzean multa daka eta partidotare bai ez. Eta gero azken finean lortze deuna, da gero temporada bukaeran afaia itea, baina bai, dago disiplina dago. Bueno, ekipuantzat inbidia ez, azkenean mutia dana moitzeue aurrenengo ekipokuak eta bueno, seginan kopa ez, eta titulo bat, gero bestia, eta azken finean danak posik, ez. Bueno, fitxajiak ongo dira, ez, eta aurtengoa baino beto, ez, liga iragaztea jun, eta albaldin bada kopa baita ere, ez, baina daude espektatiba liga iragazteko. Xabi Llorens. Behakin oso ondo, ez, ematen du jokalari bakoitzetik dana, ez, ateatzeko. Naiztazu gaizki hon edo ez euki momentu honak animatze dizu eta emate dizu indar hori ez, zure dana emateko. Ez, aurten ez, baina hemen egon da Realian etortzen nintzen ikustea ez, eta oain egia esan ez dakit ze jende daun, ze gazte-gaztia dira eta batzuk ez ditu izautzen. Pena bai, ni hemen hasi nintzalako ez, eta Belmonte adibidez asko erakutsi dit. Gehien beregatik, ni neon saskibaloian eta bera etorri zen ere bila. Pertsonalki, liga irabaztia eta nire dana ematia ez, lateral jolaztia bai, bueno, nire zan jolaztia ez, baina aurten albalin bat eta aurrian jolaztuta gola sartzekoa.
bueno, bakoitza daka nomina, kotizatzen gaude, eta nahi pertsonalki hurrengo urtean kondizioa mejorauta eta kontratua jota, eta ni oso gustuan nago, eta egia esan, zaude lan bezala, gaina kotizatzen, oso gustua. Gustora Laura eta posik nola ez Zarauzko futbol sale guztiak. Herritar batek gure arrobitik ateratakoak arrakasta izan baitu Futbol Klub Bartzelona taldea handian. Sorte on, Laura!